Eta kafea zelan preparaten zan? Kafea, ba, kafetera txuen. Kafetera okitzen zetuen? Bai, bai, kafetera txuen. Eta putxuron beroen, lapikoan beroen. Lapikoan bere bai, ezta? Kafetera handi txu gote esan gurean. Bai. Kafetera, eta gero, paseitzen zana... Trakuzko koladar bat. Bai. Alana... Ordeko nik karren bat, ordekot. Deguzo? Bai. Bai. Trakuzko koladar bat. Bai, bai. Esatu gozo. Bai. Eta ez da txara, eh? Tortik pasaten zan, ez da? Ondo fizan, ondo fizan, bai. Eta io eta zelan itzen zen duen kafe? Kafea... Errotatxo itzen zen duen, ez da? Egurrezko... Bai. Erroten. Ze kafea non erosten zen duen? Dendan. Dendan egoten zen. Bai. Baina normalen garao erosten zen, ez da? Garoa. Garoa. Agaranel. Bai. Nada de paketetxu tanta ez. Bai, bai. Nik ikusi dutena da kafea. Toste barik. Toste barik. Bai. Ekarri, erosi, merkeo biztan zen. Eta etxean, tostu bitxan zen gure emak. Eta zelan? Sarten, sarbaten, hori ugota, txube gota. Bai, ondo. Era itxen, era itxen, era itxen. Ondo, ondo toste artean, puntu koiu. Gero, azukera kutxube gota tesotzen. Bai. Eta garoan lotxan zen, azukera txue. Neukikusatetzen, hori gure itxen. Azukere aznazta eta ordon. Azukera, purbet. Lehenengo hori okutxu bota, eta gotatxu bete, laban indien, sartenean, eta etxean tosteu. Bai, bai.